Tabatan behingo zen duen igual? Tabatan asko. Kanik epe bai. Tabatan akorretan zara zelan egiten zan? Bai, tabatan egiten gindun, gota tabak mai baten gan maiore edo zela edo ganera. Da gero kanikea gorantza. Da kanikea gota duen gorantza, goiti bera ere orduko tabari buelte moten jakon. Txutxuz edo morros edo kara, egintzen zan. Zelan zirean, txutxuz morros berri? Lagu zizan. Kara izaten zan, gorantza begireta behar. Morros, berantza. Txutxuz, hola. Da gero, klaro. Eite bat zindun agazia ondo, gedurro botan da nebe zindun, bi batera bete bat zindu zen. Por ejemplo, bai kara da, bai txutxuz edaz, bai bi batera. Danak berdin ipintu. Danak berdin, kanikea bota gora eta gero, danak akabetazioan danak du. Da horri tabak zelangoak iziten zirean? Tabak hartzuanak edo homeanak.